Badira ja hastiak ez duela galdu eta taldea konfiantzakin dago, eta horrek konfiantza horrek ematen pozakin, ez? Hori garbi daukagu, ez? Hor goian mantentzeko berdin jarraitu behar dela, eta berdin jarraitzeko lan gogorra, baina, oraingoz aukera dugu, eta gaina etxean jolastuta partiduan bila joan beharrera. Azkeneko partidua Betisen kontra gorabehera askoko partidu izan zen, eta nik uste Valladoliden kontra beste zerbait izango dela, ez? Partidu lasaiago bat, Valladolidek ere talde polita daka, ondo jolastute, baina gu etxean gaude, hasi agarrateatzen ditugu nire puntuak. Guk aurrekaldean abiadura asko daukagu, eta ere deskontrol hori ere ondo etortzen zaigu, ez? Baina etxean jolastu da nik uste hobeto dela guretzat partidua kontrolatu daukitza. Zaila, baina azkenian taldea bolaragunean hartzu duzu, gaina mistera konfiantza daka, eta horrekin erresago da sartzea, ez? Taldea energia positibo horrekin zuri ere bultzatzen zaitu berdin jolastea.